Oraintxe bertan 7:24 minutu eta entzun duzuena Martin de Marte banda zarauztarra da, Martinen proiektua, baina banda bezala aurkeztu dute eta Bobis Leson kanta entzun dugu beraien migajas azkenengo EP horretatik. Gaur justo ateak zabaldu ditu festivalak eta ateak zabaldu orduko hemen zauden bosterdietan, ordu oso komplikatua, ze karo, jende oraindik iritsi ez denean kontzertu bat eskaintzeak ere badu berea eta arratsaldeko bosterdietan eskaini dute kontzertua Martin de Marteko lagunek. Gauzak ondo bidean iritsiko dira eta hementxe eseriko dira edo eseriko da Martin bera gurekin hitz egiteko, baina begira, nor daukagun gure alboan, ze berak ere ezin zuen gure saio berezi honetan utzik egin, Gazteako familiako parte delako B-aldea saioko kolaboratzailea da baita ere, eta esan dugu Martin de Martek gaur zabaldu duela festivala, baina festivala atzo zabaldu zuen Alaik, arratsaldeon Alaik. Kaixo. Zer moduz zaude? Oso ondo. Esan dugu, berez festivala gaur hasten dela, baina zuk atzo zabaldu zenuen non eta nola? Kanpinen ongi etorri festan. Bale, zinta moztu zenun zu? Ez, gelak. Gelak. Gelak pintxatu zuen baino lehen. Santzan gela, 7:00 behatzitan, 9:00 eta gero Dinamarka ordu batek arte. Baina, kondeguzu, zer da, kanpinean zabaldu duzue festivala, mundu guztia badaki festival on batek kanpin bat behar duela, baina ezkenekien kanpinak alako set bat edo alako agertuaki bat behar zuenik. Akelara ditzen diote. Bai, emateunez, nik enekin, baina beste urte batzutan nien omen da, gehatu omentzan, eta urten berriz bueltatu ala bezala. Bueno, hoi iruditu zebintzat, saretan ikusi nolakon, blan, jendea esate, buah, bueltatua, ez dakiz zer. Nik enokan ideik, enaizelako ez da inoiz kanpina joan, claro. Baina nabaritu duzu, kanpinak nortasun propioa daukala, ezakit, hango jendea, urtero joaten den jende horietakoa dela, eta... Bai, kriston fauna montatu zen hor, pintxada. Bai, ez esaten gabiltza nahiko tribua dela kanpina, nola ikusi zenuen zuk hori? Eske denetik zeon, ni pintxatzen hasi nintzenen jendea guendikan iristena izan, konbo kurioso bat zeon, zeon jendea ja dena montauta dantzatzen, eta zeon jendea bere aulki, nebera, esterilla, mierda guztekin iristen. Eta gu kokatzeko kanpina nun dago, esan dut, etzuk zuzenek hori nun egin zenuen, hemen behan dago, nik kanpinan oso goran dago. Oso goian. Mendi puntan dago, punta-puntan. Hau baino gorago. Bai, atzo entatu nintzen jendeak busa hartzeula, festivala da ontokitik kanpina iristeko. Oinez ezin da jun, oinez jundezak ezugu, karo, baina aber iristezean. Sorteko bazu jende oso fresko ikusi duzula, ze imaginatu pintxada hori larun batan tokatzen zaizula. Zombi artean izango zen hori, Egongo ja. Gaur atxalden bat zeuden, biharango ja, etzire bai, eta atxalden dia, justo hemen kontzertu kasi baino lehen. Tokau zaizu dena garbi, dena txukun, dena ondo jarrita. Bai, jendea guendikan sano. Eta Alai, zure asmoa da, festival honetan izatea, Bebek Alaifen 3 egunez, okrezpa gabiltza, baina ikusle bezala, eta zer ikusteko asmoa dukazu, gaur hasten da movida guztia, baduzu ja zure aplikazio, zure agendatxoa ja eginda zirkulo txogorriekin. Bai, nire taula itet, taula oso hartzet, eta nire ordutegi alternatiboa itet. Orduan, dauka konflikto oso potolo bat aurten, ze netorren gehien bat no name eta jangolengatik eta batea dia. Hori askotan pasatzen da, zergatik egite dute beti? Lehenengo aldia pasatzen zaitela hemen, bai, eta kriston bina inditze, justo bi hoien gatikan netorren. Eta hori larun batean da. Bai. Baina, nik uste, no name Chicagoko rapera bat da, orduan, ez dakit, Jungle, Inglaterrako izan da, ez dakit, pentsatze igual noiz baiten berriz ikusiko ditut, ez dakit. Ez da lehen da biziko aldia hemen Bilbaoek Alaifen zaudena, beste urte batzutan ere gontzarelako, bisitari bezala, ikusle bezala. Zer dauka Bilbaoek Alaifek beste jaialdi batzuk ez dutena? Ni basoan oso zalean naiz, imaginatuko zen bezala. Bai, orduan, ez dakit, basoa bezalako espazioak ez ditut beste festival batzutan hola ikusi. Gainea, elektronika gustatzen bat zaizu, oso programazioa dago, baina eske gainea baso barrun, eske marabila da. Lekuak harrapatu egiten zaitu. Bai. Bueno, Alai, eta zure ambizioen artean edo zure etorkizunera begirakoen artean, karo, hemen agertoki asko daude, Akelarren probatu duzu aurten, baina aurrerago, ez dakit, non ikusten duzu zure burua, Bebek Alaifen ze agertokitan edo ze festivaletan, ze ematen du hemen gabiltzala, modu endoganiko batean, Bebek Alaifi buruz hizketan bakarrik, egia esan, ondo dago mira zabaltzea, eta zure burua beste leku batean imaginatzea, baduzu, fokua jarrita? Amesten jartza nahi sonar me flipa. Ole, honek badaki zerbait. Bai. Baina, hemen basoan, guztua joko nuke. Lasai guztua ez zait. Lasaieko la pintxada motel baten ideia asko guztua ez zait.
bai. Beraz, 3 egun dituzu aurretik alai, hemen parean dauzkagu food truckak, asunto guztiak, edaria, jana, ondo elikatu, ondo edan, urasko edan, hidratatu, festivalak uste direlako, eta eskerrik asko tortzagatik alai. Mila eskerzu, Jarraituko zaitugu eta ea hurrengo urtean beha aldean edo dena den lekuan elkar ikusten dugu, bale? Egongo gara gero, Claro. Bai. Basoan ikuste gero. Aupa, alai! Zure musika